dezake. Ostiko bat muturrean Gaur da eguna, aldatzeko ordua. mundu honen amaiera. Gaur da Eguna, aldatzeko ordua. mundu honen amaiera. Boterea eta dirua, hainbat armata makina guztien hori opa digute. Etorkizun oso bentzat. Erilota suzipenak helburu bat buruan guztia berotu hartuko. Sumendia lehtuko da. Gaur da eguna, Aldatzeko ordua. mundu honen amaiera. Gaur da Eguna, aldatzeko ordua.